Jainko lama. Andrea! Gure artean gelditu behar du hemen hitz egin dugun guztiak. Ederki. Ez dut nahi gidaria berea izatea! Zergatik ez! Entzun dut zure osaba Mateo herrira bueltatu dela. Bai, Jainko maitean onote dago gure mutila. Non ez dakigu. Zergatik bai. Florentinoren beldur dira. Irene, nire ama da? Zure laguna jakineko dute zergatik zeuden txapel augarrak San Migueleko pasoan astu zuzten. Herrian zure joko bikoitzaren berri jakiten badute. Ez dira arrunt pozik jarriko. Montxe. Florentino errapatzen dagoen zen badiazu nire gandik libro zara betirako. Nor da bilor? Angela! Etxera bueltatu behar duzu herri osoa biltzen bila. Erretoraren etxean daude. Ze? Hau, penizilina da. Ordu gutxi barru, hobeto sentituko zara. Ez zian nahikoa garbitu herri hau. Semea bakarrik ez. Aita ere fusilatu behar zian. ¿Con quién voy a ir entonces? Tú ni siquiera deberías estar aquí. Es peligroso. Hauxea, Espainia berria. Lau hiltzaile eta lapur nahi duten egiten. Hoy tengo despedizio. Eguraldiak okerrega egiten espatu, gau bertan. Maspalomazeko bide zaharretik joanen gira. Batzuetan medikuek bihotza gogorturik dezuela ematen du. I love you. Nik ere I love you zaitut. Eskila. Nire umea. Ni Florentino kilko gintu usten, ¡Quieto todo el mundo! ¡Don't shoot! Registrarlos. Sebastián y Santa. Zer diozu, ez da posible. Sebastianek ez dekien deus, ha? Nonik ejan diot. Nondi pasatuko puinen. ¡Escapa uno! Ez alda arriskutsuan hemen egotea. Ez, Irene kanpoan da. Penizilina iritsi da. Eguardean eginen dut itzordua eta gauerako izanen duzu hemen. Baina azkeneko ez izanen da. Ez dute gehiago ekartzen al. Ez dizut gehiago eskatuko. Laster bukatuko du tratamendua. Nahikoa izanen duzu honekin? Al uste dut. Soberan duzuna zuretzat. Nik ez du diruagetik egiten. Barkatu, ez gaizki ulertu. Ez. Etzazu zeu gezki konprenitu. Ez da zure semeagatik ere. Orduan zergatik? Egiagateko ez dakit. Barkatu jauna, mirenek zurekin... Orain ez, patro, mesedez. Barkatu jauna, larria da. Erran ba, lasai patro zoaz. Oizu, Kaixo, zer moduz? onki? Elkar ezagutzen duzu, Bai, bai ez uste dut, Barkatuko didan, baina ezagutzen baut, oroitzen zeren karirat. Ba, hori mentxara duzu. Don Manuelen alabaren ezkontzan elkarrekin dantzatu genuen. Eta bai, eski bai. Nik arrasongi horreitzen dut. Ta, zertara etorri zaren horreitzen duzu? Bai, barkatu jauna. Etxalde goikotik abisu ematera etorri dira.
alaba erditzekotan da. Eskarrik asko, miren. Erran nantxe izanen naizela ordu bete baino lehen. Miren, bertzerik? Ez, jauna. Ongi izan. Gauza bera. Agur, jauna. Agur, miren. Nor da? Miren, Arana, ostatuko nagusiaren alaba. Neska polita ez da? Agaz polita. Hori ba. Uste dut, biok dugula joan beharra ez da? Bai. Berriro eskatzen dizut. Laguntu zibili. Eta behar bada, berrian ezagertzea. Frantziara deportatu dituzte. Benetako koñaka, probazazu. Enaiz edatera etorri. Ez dute ulertzen. Kontentu egun beharko zenuke, sarea harrapatu dute. Florentinoak zegoen partidan. Berriz ere ies egin digu. Eta ari buruz informazio eman zezaketenak Frantzian. Lastima. Bertzerik? Bai. Gestapotik iesi dabilen frantzes euskaldun hori herritik gertu ikusi dute. Zer dakizu hartaz? Nik deus ez. Baina gogoan dut haren izena aipatu zenean interesa azaldu zenuela. Berriro ikusi ezkero eman abisua zure lagunai eta atxilotu. Emango dut bai. Eta jakin deteke segatik zadena intematuta berarekin. Nork bere temak ditu. Nik frantses euskaldun hori, zuk Florentino. Florentinonena arazo politikoa da. Abiadore ingelesak pasatzen dituelako hori ez da gure gerra. Korreo lanak egiten ditu, erbesteko euskal gobernuarentzat. Eta entzaia da harrapatzen? Azeri zara da. Baina harrapatuko dut. Haren lagunen artean badago traidore bat. Endaia daraman barruk. Betiko kontaktura. Tia, kontu zibili. Azotan nengoen, Ireneren etxetik pastu barruk. Eta ze ba? Entzekiat. Eta ez dira jakin behar. Floren, sortean. Ez duzu barkamena eskatu beharri. Normala da, nitaz ez horreitzea. Ez du normala. Ez du normala. Ez dina komprenditzen nola zaintzin nintzen irekin. Behin bakarrik ikusi dugulako elkar. Nire okerra emendatu nahi niken. Ikusuko hauna bertzegun batean. Horrek nire aurpegia zoroitzeko balio baldin badizu, ba. Horrek baietzera nahi di. Zuk ze uste duzu. Gauk hauean errire itzilik behar dinat. Zain izanen naiz. Ongi? Joanik behar dinat. Hago. Egunon. Egunon, lagaldean direa. Jakin dut lekarzen zerbitza, maixo. Bai, horren gutxia zin nindunan. Espero dut, ongi joa eta lan berrian. Esker mila, gauza bera espero dinat ire familiaren zat. Bakatu baina joan egin behar dinat. Bebe, lasai. Gertzen dut. Agur, miren. Beatriz, zerbait behar duzu? Zer? Ea zerbait nahi duzun. Bai, bakaioa mesedez. Ezagutzen zenuen Bernal? Bai, zure koñataren ezkontzan ezagutu nuen. Elkarrekin egin genuen dantzan. Kasualitatea. Neuk ere ezkontza berean ezagutu nuen. Bai, kasualitatea? Zure bakarioa.
Querías hablar conmigo, ¿verdad? Sí. Siéntate, por favor. En Londres están pensando en suspender las operaciones. La red ya ha caído 2 veces en la frontera. Están convencidos de que tenemos un topo. ¿Un topo? Sí. ¿Pero quién? Solo 5 personas sabíamos el lugar y la hora. Lede y Catalin han caído. Quedamos Sophie y nosotros 2. Y has hecho que venga para decirme que soy un chivato. Mi obligación es desconfiar de todo el mundo. De Sophie también. Y me parece normal que tú desconfíes de mí. Pues eso tiene fácil solución. No cuentes más conmigo y verás como yo no soy el chivato. Florentino, no es como para ponerse así. Yo siempre he sabido de quién fiarme y de quién no. ¿Pero a dónde vas? Suerte en la búsqueda del topo. Egunon, Angela? Zer nahi duen? Azukre txuria iritxelen. Bai. Edara egin zineten, mukizu haiek, apezaren etxean sartuta. Beno. Ja. Apeza ere irekin aserretu hemen duen, ezta? Bai, giltzanik pasanila pentsatzen du. Ja. Mutilak ere lotxatuta hemen zeudenan, ba. Bai, purdia gorrituta ere bukatuko dut agian. Apezariken hitz egin dut eta arrunta serre dago. Noiz ez da baserretzen apeza, Ara bidale ditut barkamen askatzera. Iker egiten ituan, eureak, haien adinean. Ez dut pago goratzen. Eta gizon izan badira egin duten egiteko, gizon izan daitezela apezari aurre egiteko. Angela, zen nahi duen libro bat? Ez, erdia bakarrik. Entonces desea usted cambiar la declaración hecha anteriormente. Así es, señoría. Explíqueme cómo ocurrieron los hechos según su nueva versión. El campesino no tuvo responsabilidad en el atropello. Porque el carro no estaba en la calzada. Fui yo el que se salió de la carretera. Conducía a demasiada velocidad y choqué contra el carro que debido al impacto se movió hasta la calzada. Así fue como ocurrieron realmente los hechos, señoría. ¿Y hay algún motivo por el que haya callado ese testimonio hasta ahora? Bueno, había cuestiones de índole personal que mi hijo prefería que no trascendieran. Si compete en este caso, me veré obligado a preguntar todo lo que haga falta. No competen. Tiene usted mi palabra de honor. En ese caso, don Emeterio Zárate se ha pasado varios meses en prisión por un delito que no ha cometido. lo sé y me siento responsable. ¿Se encuentra usted bien? No, señoría, no se encuentra bien. Está enfermo y necesita irse a descansar cuanto antes. Bien. En ese caso abreviaremos los procedimientos. El testimonio parece fiable, puesto que él mismo asume la responsabilidad. Y los costos que de ello se deriven. Solo queda un término por aclarar. La declaración de Damián Errasti. Usted, señor Errasti, habló de una tercera persona. Sí, ya lo dije la otra vez. Había un hombre a caballo que empujó el carro hasta la carretera. ¿Usted vio a esa tercera persona? No, yo estaba solo. No. Había... Tengo entendido que tiene usted serios problemas con la bebida. ¿Cómo podemos saber que ese día no había bebido demasiado? Vistos los hechos y la rectificación en la declaración de don Juan Larralde, don Emeterio Zárate queda libre sin cargos. Y condeno a don Juan Larralde al pago de una cantidad de dinero por determinar a don Emeterio por los daños materiales y morales causados. Queda cerrada la vista. Pueden irse. Vamos a ver. Gizalegeak eskerrak ematea agintzen du. Baina, ezin dut, jauna. Izugarri sufritu dugu etxean hau dalata. Jabetzen naiz. Agur, don Manuel. Agur, Emeterio. Emaztea zain daukazu? Laster dugu txerribo da.
Gonbidatuta zaude. Eskerrik asko. Zaldunak askatu zion frenoa. Zaldunak, koño! Baina, jakina. Nori sinetxiko diote, alkate jaunari edo herriko moskorrari. Bueno. Emeterio libre utzi ditek eta hori duk importanteena, eh? Bai, pobre bat kartzelatik ateratzea ez da erreza. Ez, zorte izan dorengoan emeteriok, Gizon kabala da poste naiz beragatik. Osasuna! Hori da! Emeterio entzat. Osasuna. Beteko aldia zo, favorezaren. Bai, ekarri. Eta ze mozumeak, pasatu altzai sustoa. Niri behintzat etzai bere alakoan pasatuko. Eta nolazpa desagertu ziren? Umeen kontuak. Florentinorekin tematuta zeuden. Florentinorekin? Florentinorekin. Bai, hil nahi zituela uste zuten. Ez du da bertze egiteko horik izanen. Eta? Nondik aterako zuten bagumeok, kontu hori? Euskaloan ibilik ziren bola batean zelatan. Florentino zelatatzen, zergatik? Umeen gauzak, bakizu, gaizkile ospetsua, bere fotografia paretan, normala. Orduan zure ustez, berarekin harremanetan egon ziren? Zergatik izkutatuko ziren bertzela. Horren arte. Eta erizan lapurtu ere egin duzue. Ez dakizu hori jainkoari lapurtzea bezalakoa dela? Ez. Ez du karitzeko ez jakitea, baina ik pruden, jakin beharkuke hori pekatu handia dela. Pekatu jauna. Barkamena eskatzea ez duk nahikoa absoluzioa lortzeko. Penitentzia bete behar duzue. Zer penitentzia? Herriari mesede handi bat eginen diozu. Bada gaizkile maltzur bat guzti hori kalte handia egiten diguna. Badakizuen hortaz ari nahi zen? Florentino non dagoen erran behar didazu. Baina ez dakigu non dagoen. Zelatan ibili zineten? Baina ez genuen ikusi. Benetan, jauna, soluzioa emanen diguzu. Penitentzia bete arte ez. Horrek zer erran nahi du. Horrek erran nahi du orain iliezkero, infernura zoaztela zuzenean. Vicente? Bai. Florentino non dagoen erran behar diogun. Baina ez dakigu non dagoen. Baina Angelak bai, arropak eramaten dizkio mendira. Berriz ez nostu behar dugu Angela, ez daukagu bertze aukerarik. Oraintxe behaga guin noiz baino gehiago Florentino. Katalin eta dete erori dituk. Ik ezin duk utxegin. Eta nola jarraituko niapa nekin bilatzezten batekin. Irekin ere ez duen bilo. Sofi, deno gaitun susmagarriak. Denok. Buenas noches. Cromwell. Veo que Florentino ya te ha comentado algo. Barcatu, Florentino. Sé que no debería haberte dicho las cosas así, pero... entiéndeme. Basta. Capentiero, que alguien piense que soy un traidor. No. Creo que el traidor es otro. ¿Cómo? No. El día que iba a salir la partida, ¿recordáis que Catalin habló de un vendedor de lanas? ¿Habló con él en la puerta? Sí, estaba investigando.
Y aquella noche no hubo ningún vendedor de lanas en ningún caserío de alrededor. Simplemente no existió. Creemos que él puede ser el espía. ¿Y eso para qué sirve si no sabemos quién es? Eso nos sirve para tener confianza en nosotros mismos. Pronto vendrán más aviadores. Y hay que estar preparados. Pero somos muy pocos. Sebastián, egin egin behar genik proba. Sebastián no le gustaba, Tete. Pues yo pongo la mano en el fuego por él. ¿Esta mañana? ¿Y por qué no me he enterado hasta ahora? Nos ordenaron llevarlo a la sede del movimiento, pero no le hemos sacado nada limpio. Soy yo el que quiere hablar con él. Llévenlo al calabozo del ayuntamiento. Sí, señor. Zer nahi zuen? Haneko gauzak. Zer modu zaude, Juan? Galenturak gora egiten du poliki. Ongi dago makaioa? Ondo. Zam? Zetan ibili zara? Norbait ikusi duzu? Ez, miren bakarrik. Ze, Manuel? Zenbat penizilina geratzen zaigu. Gutxi uste dut. Bakarra. Zer gertatu da? Gaur gauean gehiago heldu behar zuen, baina kontaktuak huts egin du. Ez dakit zer gertatu zaion. Frantses euskaldunak. Itzigabeko gizonak. Egunon, Sebastián. Egunon, txetik urru nabil? Bai, eta ize, txea bueltatuta, o? Urte sasoionta lan askotzeok. Jende mordoa harrapatu iteak, Sebas. Bai. Dede, Katxalin, Iturri hotz. Horretik etorri nauk. Horretik? Bai. I gurekin aitzea nahi diago. Ez dik ematen asko postu izenik? Errandia lana zaukau etxean. Eta nire beharra zeukatek. Baita guke? Ez duzu orain arte sobera erakutsi? Nien haute de, Horregatik zatoztore nire bila. Jende falta zaudetelako. Zete teitzen. Earkit ematu intzen, ba, gurekin aitzeko? Gauzak aldatzen aldituk. Zuek ere etzen duten, nahi mizuekin aritzea, eta orain bai. Utzitzatxoak etiak, Sebas? Florentino, familiak nire beharradik, eta familia aurretik arrediat. Baina hi bezelako mutilzar batek hori iztik ulertuko. Baina izea, Rayo. Agur, Florentino. Iri zagertatze zaik. Ez diate teitzen. Ez diate teitzen. Hemen dauka. Ongi da. Dirutan ala kredituan. Apuntatu. Don Francisco Iriarte, oraindik ez dut izan zu Elizan ikusteko plazerra. Lan egitera bidali ninduten herri honetara. Igandetan ere bai? Lanak ez algaitu santifikatzen. Hitz egin dut umeekin. Esan dizuten on dagoen? Ez omen dakite deus. Tia. Alperrik duk, belari aurka egitea. Sobera boteretsua duk. Ni
Igandero joaten lagunezetara. Bai, hilobagatik, Baldak izera egiten duen. Errepubliko kantak errepasatu. Si los curas y frailes supieran la paliza que les vamos a dar, subirían al coro cantando ¡Libertad, libertad, libertad! Hola, mi Orson. ¿Qué tal tú? Yo bien, gracias. Conmigo ya no estás. ¿A dónde estás? No sé. Tampoco cuándo. Ya nork idatzi dizu hau. Etxeko neko neskameak. Maria Angelesek. Badakizunik, leitu justu eta eskribitua okerrago. Pasatuko diazu ingelesera? Baina nola ingelesera? Hau lehenengo espainoles ongi jarri behar da, patro. Tengo que contar una cosa importante. Soy en estado. Dentro tengo algo de ti. Aurdun zaude? Bai. Baina zorionak, patro. Zergatik ez dira zulenago erran. Bueno, ez alda egokien aitak jakitea lehen da bizi. Bai, baina ez dakipanik Orsonek hau irakurrita zerbait jakinen duen. Ez? Tira, eraman eginen dut eta ongi paratuko dizut. Eskerrik asko, Andrea. Segituan joanen naiz. Eta zer kontatu nahi dudan erranen dizut. Ongi? Angela! Etorri arropa lixatzera! Ara! Zer egiten dik kontrabandista honek hemen? Angelaren bila etorri haiz? Bai. Ai, ba ez entretenitu gehiegi. Lana zaukaketa. Eta? Hori. Zergatik. Zure oparitu nizun. Gogoratzen? Mendire joaten zarrenean lagunduko dizu. Mendira gutxi joaten. Baina bai Florentino hori arropa eramatera? Bai. Eta noiz? Ertziralean. Angela, Irene Andrea etxean alda. Bai. Berraiozu bero osaba tabernan dela fusilatuen izenak irakurtzen bizkor. Juan nitu arte, altzatekoa. Arrotza, zuei makina mueble egindakoa. Jose Zumalabe, Javier Errazkin, Patricio Suezkun eta Jose Miguel Antoñantas. Campo Santoko paretan fusilatu zituzten behorlegiren errekete. Tazu gizona. Sesioz sartzea bertza iztuzu lortu. Julián Markaiztegi, Guardia Zibila. Haren delitua, legezko gobernuaren alde egitea. Bere biziarekin ordaindu zuen. Tiozoa, guazen etxera. Jose Ramón Lecaroz, Etxalarko maixua. Juan Antonio Arruti, berako medikua, zure senarra bezala. Sabarren. ¿Qué pasa aquí? No pasa nada. Es mi tío que le ha sentado un poco más la bebida. Es mayor y no sabe qué dice. Sí, no se preocupen, yo me encargo de él. Ongi daki zer diodan. Ta ez nago moskortuta. Yo tengo las manos limpias, no como otros. Que se guazen osaba. Utzia zue. Ozarra, naiz baina. Diru aukaitea pelitu duk orain? Altzarriko dibisak bai, eta horregatik bakarrik preso duketetut. Baina oraindik ez dira zurantzun nire galderari. Zertara etorri zara herri honetara? Erran! Eriago. Erantzun. Zertara etorri zara herri honetara? Ezin diate erran. Ongi da. Kasu horretan, dibisa kontrabandogatik gitzapean segituko duzu. Matias! Eramatzazu. Kuartelera? Ez. Udaletxeko kalaboztora berriro.
Dena lapurtu digute. Eta zuek, beste alde batera begiratzen duzue. Baina, egon lasai. Gaur ez naute akatuko. Tori ura. Eskarrik asko, patro. Hobekiago dago? Bai. Altzazu hau, Mateo. Ez du deus hartuko. Tira, hartzazu pastilla, osaba. Pastillak ez dizemea biziri bueltatuko. Eta zure jarrerak ere ez. Okerrenera berak bezala bukatuko duzu. Eta zuri, axola aldizu horrek. Mateo. Ze uste duzu? Pastilla batek nere amorrua barretzea lotuko dula? Nere esku dagoena egiten dut. Ta zer dago zure esku? Deus ez, horixe, deus ez. Dena dago lakoz beraien esku. Nahi duten egiten dute. Hori ez da egia, Mateo. Justizia haien gainetik dago. Ez da erraza gauzak bere onera ekartzea, baina etorriko dira. Ez falangistan eskutik. Hoien eskutik, eriotza besterik ez dator. Eta zu zer nahi duzu? Hildako gehiago nahi dituzu? Bostasola niri dena. Semeiaren gorpua oztu didate. Etxeak kendu didate. Zein importa zen nire bizitza? Osaba. Bernard harrapatu dute gaur herrien. Bernard? Bai. Ez duzu gehiago jakin nahi? Zer egin du? Diru frantxez aurkitu diote. Liberak dituen oro preso hartzen baduzue, lekuri gabe geratuko zarete kartzelatan. Ez diku azaldu nola lortu duen. Diru hori ekintza subversibo batera bideraturik dagoen susmoa daukagu. Oraindik ez dago garbi kontua. Eta komeni da inork deus ez dakitea. Bai, Beatriz? Noski. Juan. Zer? Honek ez du zerikusirik izanen gertatu zenarekin, ezta? Gorrotoa diot badakizu. Baina nahiz nire posizioaz baliatuko mendeku pertsonal baterako. Hala horretarako kapaz ikusten oso. Ez. Diruari buruz azalpen sinesgarri bat ematen badit, askatu eginen dut. Badakit. Nik dena eman nuke zuregatik, Juan. Dena. Gogoratu, Angela ez da ipatu ere, Badakit. Ara, ze mutilak, azkenean badakizuen non dagoen Florentino? Oraindik ez. Hortziralean jakinen dugu. Eta nola jakinen duzu, Gure penitentzia non dagoen erratea da. Ez nola jakin dugun. Egia, baina... Ba horrela inen dugu. ¿2 noches sin aparecer? Oiga, ¿y no ha dejado ningún aviso? Mire, por favor, si saben algo de él, avísenme. Sí, a este teléfono, a la hora que sea. Es muy importante, gracias. Gracias. Zerbait hartu nahi duzu?
Baina zer egiten duzu hemen? Zura indik ez zaude kalera ateratzeko moduan? Tira, eseri. Arrazoi duzu. Baina entzun dut, Osaba Mateo istilloa sortzen libili dela. Izugarri sufritu du. Ama konturatzen alzara ze kalte egin diezadaken bere porterak. Familiakoen artean elkar lagundu beharko genuke, ez? Familia? Nik ideia batzuen alde borrokatu nuen, eta bera kontra. Familia berean. Jainkoak ez aldu erraten etxaiari barkatu behar zaiola. Zuk ezin duzu deus egin, Osaba Mateori etxea bueltatu dizaioten. Zerran nuke jendeak Osaba izategatik etxea bueltatzea lortuko banu. Jendea ohituta dago isilik egotera. Ezin dut salbuespenik egin ama, enuke zintzo jokatuko. Zintzo jokatu. Ta zure lehenguzu hilaren gorpuzkinak bilatzea. Ama. Ez dago batek merezi duen bezala lurperatzeko, hori ez alda zintzo jokatzea. Nik ezin dut deus egin. Ez dut uste. Txikitan, mirestu egiten zenuen. Eta orain, antz egin duzu. Juan, baina zer egiten duzu zuk hemen? Etxean egon behar zenuke atxeden hartzen. Amarekin izteken behar nuen. Ba, zure egoeran etzaitzuko meni etxetik ateratzea. Badakit. Baldago penizilinaren inguruko berririk? Kontaktua galdu dut ez da gari. Bertze arrazoi bat zeure burua zaintzeko. Etxera jo nahi naiz. Agur aita. Agur seme. Agur, Juan. Zertara etorri da? Mateo gatik. Berak ezin du deus egin. Zuk ere ala uste duzu? Triste bizi naiz eta hilko banintzo be, badauzkat bihotzia. Dama bat maitatzen dut, bainaren jabe, sekula izateko. Zer, Kosme? Zer nahi duzu? Korrea daukat, du Manuelentzat. Eta orain korreoa banatzeko akordioa soinean eraman behar duzu. Zu ikusteak bizipoza ematen dit. Eta bizipozak jotzeko gogua. Ai, zalamero. Tira eman karta horiek eta ez arrantxoerak eria gehiago. Eta badago kartarik eramateko? Ba, Don Manolenak ez, baina nik badut bat. Seioa ondo ipinita dago? Bai. Bada ez bada, Ingalaterrarako da. Ikusten dut, bai? Bueno, eskerrik asko. Agur. Agur. Urren arte. Tori. Min esker. Bernard preso hartu dute. Bernard? Uste dut estimu berezia diozula gizon hori. Bueno, nik ez du sobera ezagutzen. Baina tira. Miren, zure laguntza behar dut kartzelatik ateratzeko. Nik lagunduren izuke, Beatriz, baina ez dakit zer egin aldudan zuk egin ezin duzunik. Ba, tirua zurea delarran. Tirua nirea? Baina nik ez dut inoiz dirurik izan eta... Herriko jendeak badaki oialak Frantziatik ekartzen dituzula. Errai jozu nire senarrari zuk eman diozula dirua. Eta enaute preso eramanen kontrabandoagatik? Ez. Herriko jendeak dirua ematen dizu trajeak egiteko. Joanek ere bai, eta badakite nondik datozen oialak. Ez zaituzte salatuko. Baliteke. Eta sinetxuko didate? Bernardek ez du deusarran? Bai. Dama batez salatzeagatik egin duela pentsatuko dute. Bai. Beatriz, galdera bat egin diezazuket? Bai, jakina. Zergatik egiten duzu hau? Iraganeko kontua da. Miren, ez erran Bernarri nik eskatu dizu dela. Bueno, hobe deus ez errate inori. Lasai, ez diot inori deus erranen. Vale. Esnea?
cada uno de nosotros nos dedicáramos a revolver en la mierda. ¿Qué te está pasando, Juan? Kontu zibili behar dugu, Miren. Bernarren alde azaltzen bazara, susmatuko du honen atzen nagoela. Zer egiten aritzen herri honetan, eta zertarako zen dirua. Llegas justo a tiempo. ¿Listo para bajar? Listo. Ongi zaude? Tira, seme zer duzu? Kendu praka. Kendu dizkigu. Segulako odol pilua galdeik, Solagurenekin zer gertatu zen jakin nahi omen duzu. Baina nik jakitea nahikoa da. Ez du herri osoak entzun behar. Orduan, arazoak daude? Bai, arazo larriak. Nik salaketa bai jarren izun apurretan egitegatik. Zer lapurtu inapanik. Kanposantuko horman akatu zuten. Tiroa bota baino lehen, Viva la República oiukatu men zuen. Uztak familia pakean putakumea. Lagundu, eta inori ez zaio zer gertatuko. Urrengoan, ezin joanen aizuekin. Sentitzen dut, Florentino. Lasai hitz egin dezakezu, hiri arte konfiantzakoa da. Nire hautik ez da hitzik eterako. Noiztik aritzen zara garran fusilaturiko gorriak ondaratzen? Gorri hori nire familiak guazten. Ez zartu muturra nire familian. Beldur zara zerbait aurkituko te dudan. Handi geratzen zaizu alkate postua. Eskondu zuenetik eno Beatrizeren gana bildu. Utsi pakean nire maztea! Ze frankista klase zara zu? Dominus Bobiskun. I managed to escape. Zuk badakizu non dagoen lurperatuta nire langusua. Ez dut nahi arazorik alkate jauna. Orduan dere eta Katalin atxilotu zituztenean beharean engozunan? Bai. Legion zibilakan zai ote zeuden o kasualidadia izan zen. Mateo, Damianen bila notor. Ez dakio zena izango denak pesak informazio horrekin, baina gauza honik ez seguru. Iez egin behar dut etxetik. Guztiek, baita Sofik ere. Patro. Orson... Muñoz eraritxi baino lehen, hartu Martino Bordako bidezka. Aita! Ez dago lur santuan ehortzerik. Jesukristo gure jaunaren etxaila zen. Nik isilpean ehortzi behar semea. Eta bien bitartean, haren hiltzaileak kalean, lasai. Osaba, zuzendurran duzuna edo bertzela? Bertzela zer? Ez da imposible, Sebastian, ez da imposible. Ui. Untako me madarikatua. Kommen Sie einer nach dem anderen mit erhobenen Händen raus. Ich will, dass ihr das ganze Haus durchsucht. Nahikoa da, Bernard. Ez zara kezkaturik dagoen bakarra. Bertzeok ere zu bezain kezkaturik gaude. Ez, berdin ez. Nik bertzein horrez dako amarriskoan. Nik! Inguruotan ikusten bazaitut, akatuko zaitut. Ezkilaren familiakoa da. Baina eskila asaltzuten balizako atarian abandonatuta utzi. Hori ez dago garbi, Irene. Nire aitako adaki zerbait gaiari buruz, baina etzai horretaz hitz egitea gustatzen.